une zailetan, gure utxune eta indarguneak nabarmenago azaldu dira. Ez gara saldu nahi ziguten oasian bizi. Uste baino zaurgarriagoak gara eta krisi hauek hainbat gauza ikusteko eta ikasteko aukera izaten ari dira. Partekatzen dugunaren garrantzia, inguratzen, maite eta zaintzen gaituzten pertsonen balioa eta zerbitzu publikoa indartzeko beharra. Une honetan, azken hamarkadetako murrizketa eta privatizazioak, enpresen birkokatze eta langileen prekarizazioa, ehunka mediku, erizain, garraiolari, kutxazain eta zaintzaileren eskuzabaltasun eta sakrifizioarekin estali nahian ari gara. Euren onena ematen ari diren medikuak, erizainak, garraiolariak, kutxazainak, apal betetzaileak, zaintzaileak, ikusezinak ziren, ezinbestekoak zirela konturatu garen arte. Eskerrik asko. Zaindu gaitezen.